Zeitfest Gaztea. Gure estenatoki partikular hontara esango dugu. Etorri da nolabait honen guztiaren errudun nagusienetako bat. Pello repara, Arratsaldeon. Eixo, Arratsaldeon. Edo arbizun esaten duzuen bezala? Atxaldeon. Bai. Lauak, Pello. Lauak dira ja. Laua dira, hori, lautan etorri behar nintzen. Oso, ez, perfecto, baina tinot. Onarte gertatu behar zuen guztia gertatu da, eta ustez behintzat dena perfecto dihoa. Momentuz bai. Horainik urduri zaude? Bai. Ez dizut ez esango. Ez, baina egia da ja, lauak, pasa dira ordu batzuk, dena bere lekuan dagoela dirudi, beraz pozik. Pixkatxo bat lasaiago bai. Guk ez dakigu, baina imaginatzen dugu, seguru hemen nonbait egongo dela bulego bat, Zeitfest buru batzarra bertan biltzen dena, eta han hau falta da, beste egin behar da horrenik ere, kontuz hau, ez da ondo ateratzen ari. Bulego hori orain nola dago, Pello? Asuntua da, ni enaute horietara deitzen. Ez dizute uzten horregoten. Ez, ni gaur berez irrifartxu egon behar dut hortik ibili oinez, jendea agurtu, artistekin egon, eta hori da. Erregian lan aitzen zabiz orduan, ez? Agurtu jendia, musu batzu. Ez pentsa, enteratu egiten nahi zero da, askotan igual, bulego famoso horretan ere sartzen naiz, eta derrepente denak isiltzen dira. Que no se entere que hay una movida aquí del cómo no. Lehen urtea da, ni etorri naizena Zeitfestera. Zure horreko dira, Ole. Hala. Eta eskakintasunetik, baina harritu egin hau, zuek ez jotzea. Horrela da beti? Ez, aurten da horrela. Eta zergatik? Bueno, azkenean, Zeitfest gauza bat da, eta zetak beste bat. Badira, gauza bera puntu batzuetan, baina ez denean, ez? Eta gero zetakek ere bide bat dauka. Zetakek ahaztien disko atera berri du, aretoetan aurkeztu nahi izan du, eta horregatik, zetaken bidean aurten ez zegoen Zeitfest. Eta hori ere ulertu beharra dago, eta zalegoak ere ulertu beharra dauka. Eta aurrek urten saiatu ginen, ez genuen lortu, baina aurtengoan bai nahi izan dugula pixka pedagogia hori egin. Ez dago zetak eta ez dago zetak. Esanakoa. Garrantzitsua da, bi proiektuak harreman bat izatea, baina garrantzitsua da ere autonomia bat eta askatasun bat izatea bi proiektuek. Orduan, autonomoak dira eta batzuetan zetak egin izango da, eta beste batzuetan ez. Orduan, nik uste dut naturala dela eta jendeak ulertuko duela, denborarekin. Baina guai dago, ez da abusoiaren papera, ez da hau guk antolatzen dugu eta beraz guk beti joko dugu hemen ez. Hori ere, arrazoi. Lehen zu orantxe eserita zauden tokian eserita sardu jauna. Eta esan du Alexek. Bai, begira, kamerino batean geunden, eta ari zen batekin hitz egiten, gero beste batekin, eta ari zitzaizkion besotik tiraka ona berandu zetorrelako. Bera ere garaiz etorri da, ez? Baina esan du. Zeitfesten, eta berak aurten hemen etzuen lehendabiziko aldia, Zeitfesten gertatzen ari den guztia ikusita, hauia egonkortu eginda honek izen bat hartu du, eta hauia betirako, baina hauian luzerako jaialdi bat izango alda, esan du berak, Pello. Bai, ez dakit zer esan. Ni torbellinoan nago, ez? Eta torbellinoan zaudenean beti daude gauza oso positiboak eta gauza ez hain positiboak ere. Niri Zeitfestek, postasun asko ekarri dizkit, baina momentu gogorrak ere, ez esango, ez? Eta gainera zehazki aurten, ez? Edizio honek borobila dirudiela, dena bere lekuan dagoela, niretzat pertsonalki oso edizio gogorra izan. Bai. Aurre lanketa prozesuan, bileretan, alakotan, beste bi edizioak, baina gogorragoa izan da hau. Ez da hori txarra, horrek esan nahi du ardura sentitzen dugula, badaukagula, jendeak gugan konfiatu duela eta guk ardura horren alturan egon behar dugula, eta horrek ere badakar tentsio puntu bat, eta hainbat momentu nahiko gogor, aurten pasa dira. Baina egia da une honetan, balantza horretan, zalantzari gabe, momentu positiboek eta gaurko egun honek nik uste dut egingo duela balantzan erabateko bentaja positiboa. Hori esan darizun, ez beldurtu, zure gaizki pasatxe horretan, zure burutik ez da pasako, hau azkena izango da, edo horrelakorik, ez? Ez daukat alakorik, buruan. Momentuz ez behintzat, beraz. Vale. Ez baina, egin dugu igual, ariketaren bat dugu diot. Egin dugu, pentsatu beharko dugu zerbait Pello horentzat, zekao, ez dago zalantzarik gauza batean, eta da, jendeak, publikoak hau nahi du. Eta hori demostratu du urtetik urtera, aurten zer esanik ez. Orduan, Zeitfest Gaztearen maila, inkluso esango dugu, igotzen ari delaik horrek suposatuko baldin badu Pelloren ansieradeak ere gora egin behar duela urtero, egin behar dugu zerbait, pentsatu behar dugu hori ala gerta ez dadin, igual despegatu beharko duzu pixka bat edo, zerbait pentsatu esateko, hostia, nire sufrimendua ez da dela honen arrakastaren pare igo. Begira,
hemen ez dakit hausnarketa hau egitera etorri nahi zen ona berez, baina... Gero, Uste utziko dut- dizugu esaten nahi duzu guztia, tranqui, bai. Ez dara etorri eta esan, ba, dana oso ondo eta... noski, Eta noski. eskertzen da, asko eskertzen da. Bakizu pasa zaidan aurten? Bakizu zergatik izan da aurten pixka bat, zergatik izan dudan talka hori? Zazki, horrexegatik, nahi horrengatik, delegatzen saiatze horregatik, edo igual, goizegi pixka bat jaialdiaren muin edo zentro horretatik aldentzen nahi horrengatik egin dut aldentze hori, goizegi zen, eta ohartu nintzenean goizegi zela, hurbiltzen prozesuan egon zen talka. Orduan, nik uste dut denbora behar duela. Hau, mamotreto bada. Jesu Kriston jaialdia montatu dugu, eta Zeitfest gaztea, bai, hola da, geratzeko etorri da, hori espero dut nik ere. Baina nik ere ikasi behar dut berarekin bizitzen, ez? Ikasi dut zetakekin bizitzen, orain honekin ikasi behar dut. Gozada bada montatzen duzuen, ze eskura jartzen duzuen autobusen zerbitzu hori eta hori, benetan zoriona, porque nik uste dut herritako jendeari... Autobusen etorri zara ala? Buelta bai. Eta ez da bakarrik hori, musika jaialdi bada, baina aldarrikatzeko jaialdi bat ere bada, eta badituzue txoko ezberdinak, azokak, sortzaileentzako, diseinatzaileentako tokiak, danian zazela, ez da? Eta iruditzakat irekiera baita nahi zen elkarteari eskaintzea, hori oso garrantzitsua da, danontzat bai, ez da? Publikoak ere hori eskertzen du, edo? Gaur bertan, setitu dut nik, han izan naiz, goizean goiz, geure lantaldeko bikide unkitu egin dira, negarrez ikusi ditut, gauza ederra izan da, Julen eta Paula biak zeuden, bai, pixka sobrepasatuta asunto horrekin, eta nik uste dut horrek ematen diola zentzua jaialdiari. Horrek izten dut zirkulua uste dut, nahi zen gaur hemen egoteak eta nahi zenek emateak irekiera jaialdi honi, zentzua ematen dio jaialdiari. Uste dut jaialdiak behar duela. Arratsaldeko 7 eta 13 minutuan zerbait pasango. Egongo da sorpresa bat. Ai ama. Venga, kontatu, ze sorpresa. Norari da hau entzuten? Gaztea guztia. Laukatu, Gu bakarrik. Bai, laukatu, ordu honetan ziestan. Ez esan nahi dut, ez daude hemen. Normalean, orain izaroari dira ikusten, ez? Hau entzuten ari direnak etxean daude, ez? Bai, hori, etxean edo autoan. Etxekoek. Batzuk ona bidean, igual. Igual. Ez dakit. Bueno, izan liteke, oraindik ere etortzeko ordua. Botako du pixka bat, ozer? Pixka, bai. Pixkatxo bat. Begira, nahi duzu esatea. Niri nahi gabe filtratu egin zait. Baduzu informazioa? Bai. Ez dut esan. Nahi gabe dice. Ez dut esan. Baina, niri gustatzen zait hor txaka, tanta batzuk hor guztia. Eta esan dut, badela zerbait familia arraze, hor ikusiko da zerbait, eta zerbait hortan familia agertzen da. Eta da fiturin bat, elkarlan bat, hemen dago Pello Reparaz, nila ez du gehiago esan. Zuk zerbait gehiago esan nahi duzu? Nik esan behar nuen horrek ez dauka zer ikusi zuk esan duzunarekin. Ja, ez, kao, ni ari nintzen zentratzen bideoan. Ni ari nintzen zentratzen bideoan. Ikusiko den bideoan. Vale, orain ulertu dut, kostatu zait, aia ma. Familia. Oso familia. Guai dago. Ez, pixka bat nik uste dut, horren, sorpresa txorrekin erantzun nahi dugu pixka bat, geratzeko etorri da jaialdia, ez dakit, momentuz, horri erantzun txiki bat emango diogu, ez? Debaterako behintzat. Eta horretaz gain, ez dakit, agian, datorren urtean hemen berriz elkartu behar bagara, artistak izango dira hemen, ez? Eta orduan, horren inguruko informazio pixka bat emango dugu, pixka bat. Osa, urtengoa totalmente espero ez dela harina ateratzen oraingoz, eta ja, jarriko ginateke igual, aurrera begira, jazta. Peio, jaso duzu mezu bat oso garrantzitsua. Oraintxe? Bai. Veamos. Eta irakurtzeko eskatu dozkue. Igual pasa dio Olajulenek azte esan liteken, ze letu liteken da zer. Mezua hori zegoa zan. Zazki hori da bai. Ez, esan dizu edana. Osea, artista berriak anuntzatuko ditugu gaur. Vale. Eta 3 artista berri. Saiatu gara aurreko urteetan ere hau egiten, zaila da oso. Artista horrelako, maila horretako artistekin behintzat urtebeteko distantziarekin hauek aurkeztu alizatea, ze komplikatua da. Eta aurten bagatoz, 3 izen oso ederrekin eta horiek orduan jakingo dira, beraz, eta gainera oso era ederrean eta kuriosoan jakingo dira. Oso era ederrean eta kuriosoan. Eta gero jakingo dena ere, hain da mamitsua ze, hemen behintzat, arratsaldeko 7 eta 13 jartzen du paperean, buelta hortan. Iragarriko da, eta zuek, hau entzuten ari zaretenok egon lasai, atuan asa eta bota, ze bere garaian jakingo duzu. Pello, beti aplazera zurekin hitz egitea eskerrik asko. Hau detailetxo bat ekarri dizuet. Hola. Bai. Euskal Zapiak. Ze polita. Bai. Pixka rollo aztilean, ez da? Bai. Zeitfest gaztea, ze politak. Guretzako Pello. Alako, 3 beintza badira hemen, uste dit. Hortxe bestea.
Netzat eta Jongirentzat. Parranda honekin ingo dugu, Hauek ez ditugu kenduko Sanfermietaraino. Pello, hemendik aurrerako ere bikain atera dadila. Mila esker, benetan, denagatik, gaur movida honen parte izateagatik eta urte askotarako izan dadila. Zeitfest gaztea. Eskerrik asko, Adriana. Ester arte. Zeitfest gaztea. Zure musika